Eta zuek asureko, holan albo herrietako jaietara, eta holan zenbat edadegaz edo zenbete urtegaz hasi zinen joaten? Azteko, ni pentsaten dut 16 urte, bueltan geure konture. Bai, zostantzien bai juten ginen, eta gero orduan gure gurasoek ezpien eukitzen kotxerik, baten batzuk bakarrik, orduan bai juten ginen eta hori biletorri, baina urrun eskinen juten, bai, esate baterako Mundekara, edo Bermiora, eta horrete 16 urte 17, eta gero 18 gaz, inguruko guztizitara beti, Baina, zeuetara. Bai, asko. Urrundu eskinen etxen askorik, lekitxo batera, egun baten jungo ginen, festival handi bat dauelako, arrezkinen heltzen, gaur egun altzen dizen moduen. Guretzako zan musike, santope alde batetik, zorrotzara behiguel, Bermio, inguruko arrizitara, danetara, etxen genuen, utzi etxen.